argumentu oinarri nazialko baina esaten ez, badiela bi lagunok, aipatu dudan bikiak, Josu eta Mikel, Unibertsitate hasi aurretik erabakitzen dutela uda horretan kontzertu baten ondoren musika talde bat sortu nahi ditela. Sortzen ditu lotza taldea, eta horren lotzen diren musikariak. Eta esan dezake hori dela historia, ez? Musika talde honen, sorrera, evoluzioa, zer pasatzen da, grabatuko duten edo ez, diskorik. Baina hori izan liteke, ari argumentu dela esateko erabat, baina badago beste bat izango litzatekena hasierako lehenbiziko kapituluan gertatzen den misterio baten argitzea dela historia ere bai, ez? Hau da, lehenbiziko kapitulua da gaur egunean, Londresen, eta horra agertzen den pertsonaiak baduen kontrol oso berezia, eta hortan nondik iristen diren jakiteko kontatzen da beste guztiez. Baina alare baita, nik esango nuke, historia kokatzen dela azken finean, maitasun historia baten barnean, ez? Maitasun historia bai laguntasun historia bat, bai bikote harremaneko historia, musikarekiko maitasuna, ez? Eta gero markonen barnean, saiatzen da garaiko realitatea islatzen, ez? Bai represioa, musikaren mundua, droga bai, 80 hamarkada izan zen, hori islatzen saiatzen da.